lehenengo semestren gehien bat diseinun, ez, fijau ginen, da, diseinu aurrera teateako, bigarren semestre honetan, fabrikazioa gehiago, ez. Azkenen, da, teorian ikusten duzun guztia, tailerra joan, bertan montau, beste xarma dauka, ez da dena paperan hartzen indako lana. Gero ikuste ere bai, zuk diseinu duzun zeo zer martxan badabilela, satisfakzioare bada, ez. Hori da. Beste urteetan egiten duena iroia bete bakoitzen proiektu bat. Eta urten izan da urte guztiko proiektu bat. Euki behar zituen giro kopuru bat afinkatu zian, 6 pelotako kapazitatea eukitzea, eta eukitzen sistema bat teniseko pelotak etzianak baztertzeko. Pelota txikigok teniseko etzianak makinak beak deskartatzen behar ziren, seguridadea. Eta logikoa bezala teniseako balio izatea, ez? Pistan barrun sartzea. Hoi izan irizpidea eta gero 3 metroko altura de hartu barrezoken. Gero baita auki behar duke habilidadea, o bat banak botatzeko, o 6 egidan botatzeko. Ziklo automatiko bat ere diseinatu zen. Mugimendu dara mando baten bitartez zitezu, eta ere bai, engainu batekin jartzezu alde manuala edo alde automatikoa. Baina ikusi zuena zea zen, manuala. Iruditan eta irudikatzeko erabiltzen dituen softwareetan dena perfektu enkajatzen du. Jutentzea eta gero tornilok ez dira sartzen, txapak guzti egatzen dira. Dena ez ondo... Eta gero zati elektrikok ere zailtasun gehiago eman dizkigu guk azkenen mekanikoki base gehiago dakau. Elektrikok ere bai, baina igual laguntza gehiago behar izan dut. Giratzeko sisteman, bai esker eta eskubia giratzeko sisteman, balatu aldek desberdin gaitza. Osa, prototipo bakoitzak teori desberdin dauke. Azkenen behiek ematizkigu bete behar ditugun gauza orokor batzuk, baina talde bakoitzak gure diseinua egiten dugu, eta azkenen proiektu hauen politia hori da baita, eta arazo berdinai nola bakoitzak bere soluzioa ematen dian. Aztetxe behiatzen da berdina iteute, baina ez daukate zer ikusirik, eta mekanikoki behidatuta ere, ez daukate antzekotasunik bila. Hori izan da, danan horren presenta duna. Bai irakasle horren, bai jenden horren. Eta ze sensazio, Bueno, gure kasuan zertu die, baina espero bai. Bai, hotzik alzate. Bai. Eta han ekartzea, tenislaria, politi izan da, eta, Makina baino begoa zan behar. Hirugarren lerro bat, Bale. Sí.